Eskultura gertu dela dioten horiek, esan non sartuta egon den. urpekariek atera dute, Erreka ondotik, burni puska honi lotuta, astilleruak martxan dira, materiala badute. Burni puska honi lotuta, astilleruak martxan dira, materiala badute. Erkidetasunaren bozera maile, Xoriak mugaren bestalde, jantzia dute doinu dotorez gaztelu gatxe. testari dute larrumpera ere kantulirainez. Burni puska honi lotuta, astilleruak martxan dira, materiala badute. Itxasargia